Palestinar herria herri bezala desagertzearen ertzean dago, eta nazioarteko komunitateak erantzunkizun handia dauka honetan, Israeli utzi diolako egiten, eta gaur da eguna non estatu bakar batzuk bakarrik moztu dituzte, hartu dituzte, neurri ausartak eta azkarrak Israelen kontra. Israelek jarraitzen du nazioarteko instituzio guztietan lan arrunt eta normala egiten, kirol konpetizioetan, estatu arrunt bat balitz bezala, eta Israel ez da estatu arrunt bat, politika hiltzaileak eta garbiketa etnikoa dakartzaten egiten dituen estatu bada, eta hori gertatzen den bitartean, eta Europaren kasuan gure ardura delako, Europar Batasunak bere posizio horretan jarraitzen duen bitartean, babesa ematen, Israeli azkenean babes politiko bat suposatzen duelako, palestinar genozidioaren konplize nabarmena izango da.